Ongi etorri guztioi. Bueno, gaur beste bi gonbidatu izango doguz, gau tarte honetan, gazteak dira gainera, oso gazteak dira gainera. Eta protagonistak izan ziren dela zenbait aste, onja gabonak pasata, euregaz egotean nahiko genduke, elkarrizketa bat eukitzeko. Gune honetan, eurek azaldu ahal izateko gertatu izan zena, abenduan gertatu izan zena. Bueno, eurek kaletik gaztetxera mugimenduko bi gazte dira esan dugu moduan, Olatz Gorritzategi, ongitorri Olatz, eta Ander Zerogarte, Ander ongitorri baita ere zu. Bueno, oin ja lasaiago zauzie, ja gabonak pasatu eta gero, edo zelan zauzie. Hobeto? Bai, ointxe lasaia, ja gauzak beste ritmo baten doiez eta lasaia bai. Erabaki zenuten abenduaren 6an okerez banago, ezta? Abenduaren 6an okupatzea, Korrioseko eraikina. Aste bateko gauza bat izan zen, ontze goratuko dugu, baina aurretik baita ere, zue bizok pleno batera joan zineten baita ere, plenoan egon zineten, eta eskatu zenuten baita ere, hitz egitea, hitz egin zenuten baita ere. Hori da nire galdera, zergatik joan zineten plenora, zer nahi zenuten aldarrikatu? Bueno, plenora hitz egitera bai, baina jo ginen plenora nagusiki aurretik jasotako eraso batzuk salatzera udalangandik. Hain zuzen guk irailen hasi gendulako apurra zabaltzen gaztetxe baten Bierra Durengon, eta batez be gazte egunien hartu ban pisu handize aldarri horrek, eta batu gendu zen inoz baino gazte gehiago bazkari horretan, gaztegun horretan eta geroko egitarauien, eta egitarauen zentralidadia izen zen, une oro gaztetxea orain edo gaztetxien Bierra, ez? Eta horren aurrien udalak erabaki eban gu abisau barik, momentu horretan garai jauregian batzen ginen, egin gendu zen gure batzarrak, eta bertatik botatie, kandetie, eta bueno, gugaz inungo harremanetan jarri barik. Horretaz aparte jaso gendu zen gutako kide batzuk propaganda politiko itiarren jaien inguruen, hainbat izun, eta apur bat guzti hori ikusitxe eta ikusitxe zelan egiten gendu zen egitaraudanetara, agertzen zen udaltzaingue behintzen marketan edo kasu batzutan identifiketan bai ezer pasau barik be, guzti hori ikusitxe jarri gendun martxan kanpaina bat esaten udala dabil asamblada erasotzen. Horregon zen ikasle greba bat be bai, eta apur bat guzti horren azkenengo zera hori izen zen udalera juti asambladi eta bertan komentetie pasau zen guzti horren salaketa bat eikie, publikue, eta esatie, exigitzie, momentu esala gaztetxe baten Bierra maiganien ipintzeko eta euren herriko gaztiei entzuteko. Horrela joan ginen plenora. Batzartu egiten zineten garai jauregian? Bai. Batzartu egiten zineten, ja ezin duzu egia bertara jun, ez? Itxi egin, esan dagoen moduen guri inungo abizurik emon barik eta gugaz kontaktau barik, egun batetik bestera eta gure material dana barruen itxieben kandau bategaz zera hori, eta oinezteko batzeko inungo espaziorik. Hori esan galdera, oinezteko zue lekurik egoteko, batzartzeko, ez deko zuen inolako lekurik? Kalien gauz, eta hori da indogun aldarrikapen bat bai, eta udalari izan dutzagun exigentzia bat. Eta materiala ondino handau? Bai. Eta ezin duzu berreskuratu edo eskatu duzu berreskuratzi edo? Publikoki esan dugu hori eta salatu dugu, baina, bueno, orokorrien udala badau oso irmo euren ideietan eta ikusten dugu gatz, momenturen baten, pentsan dut lortu biko dugu, zela ez dakit. Bai, hori be, minimo hori ez, material hori be. Minimo gure materiala, ez dakit. Zuena baldin bada, berreskuratzi, momentu baten berreskuratzi, ez dakit, gero nora eramanko duzuen, baina, bueno, bintzat, berreskuratzi, eta izunako jarri zen duzen? Bai, asambladakide batzuk, jaso ebezan izun batzuk, Jaizetan? Propaganda politiko itiarren, bai. Jaizetan, zenbateko izuna, dakizue? Ez dakit. Ez dut esango, dekot buruen zipurra, baina ez dakiz fijo, así que ez dut esango, gezurrik ez zatearen. Diru esan. Bueno, zuek aldarrikatzen duzue bai gaztetxe bat Durangorako, behar hori ikusten duzue Durangorako, Durangoko gaztentzako behar hori ikusten duzue? Bai. Bai, alde batetik, gure proiektu bai gure goitzearri ez dela mugatzen gaztetxera eta gure helburu nagusia ez dela gaztetxe bat porzi eraikuntza hori
gure helburuek die beste batzuk, askotan plazaratu dugu zenak eta udaletxeko kidei bai plazaratu dut zenak. Ikusten duguleko Durangon badauzela hutsune batzuk eta Gaztiok badeko guzela muga asko, alde batetik ez dakit doako kirol eskaintzarik ez dau, edo beste erabateko aisialdi bat doako izango dana, dana dagoelako mugilute bai azkenien diruen bueltan eta horrek ez dalako azkenien danontzako dan aisialdi bat edo danontzako dan kirol bat, orduan gure dut eskaini hori Durangori. Eta gero beste alde batetik bai ikusten duguleko bizi dugule despolitizazio egoera bat eta gure dugu eskaini espazio eroso bat eta seguru bat Durangoko gaztiei emoteko aukerak politikan inguruan eztabaidatu eta politika egiteko. Orduen horretara bidien egize da espazio horik ez eukite eran asko mugatzen dela jardune eta orduen oso bierrezko ikusten dugu honetarako espazio bat eukite, baina beti gure jardune aurrera erutie baimenduko dauena eta gure baldintzetan izango dan espazio bat eta ez udalan interesetaren arabera mobiduko dana. Orduen horretara dator gure aldarrikapen hori gaztetxe bat aldarrikatzen da bena, ikusten duguleko benetan ekarpen handiz egiten dutzegule Durangoko gaztiei, ez gatozela inoren kontra egitera eta ekartzen dugule proiektu bat oso aberazgarritze eta espazio bat eukitiek baimenduko dauelako hori eta ate asko zabaldu proiektu aurrea eruteko. Mugimenduan zenbat zauzi ez, bai gero gertatuta gero, aipatuko dugu, gogoratuko dugu ez gertatu zen, eta guzti ere, baina manifestazio bat egin zenuten, jendetsua, jente asko junzan, gazte asko junzan bertara, zenbat zauzi mugimenduan gutxiko erabera? Bueno, asambladan egunerokotasun bategaz, hogeita asko, esango neuke, ez? Baina hortik kanpo egiten dien beste lantalde zabal batzutan eta jente gehiago parte hartzen dago modu aktibuen, eta gerora momentu baten edo bestien puntualki badabe, asambladan parte hartzen dago jente asko. Asambladak hori geruza diferentiek ez azkenien egunerokotasun baten bermatu bidalako jarraipen bat eta jarraipen hori emoteko bagauz hogeita asko, baina horretaz aparte momentuen arabera eskatzen dago nien dana delako egitar hauek jente gehiago, ikusi da asambladan babes hori multiplika egiten dela asko gaitik eta asamblada oso indartzu bat dagoela Durangon. Bueno, hori bai goratu edo galdetu nahi dutzuet, abenduaren 6an erabaki zenuten hor Korrioseko eraikinera sartzea, zelan gogoratzen duzu eta zergaitik erabaki zenuten eraikin hori okupatzea? Bueno, erabakia asambladak hartu eban, hain justo, olatzek esan dagoena gaitik lehen, batetik espazio barik engo zelako, bestetik Durangok eukozen utzune guzti horrek bierre bielako zehozelan beteti eta betetze aldera espazio bat dalako bai ala bai bierrezkue. Eta bestetik ikusi genduleko udalan partetik buen proiektu horrek ez totzela erantzuten momentuek eskatzaban urgentzia horri. Udalan partetik jaso gendun hori izen zalako baina handi baten euren interesetara mugatuko zen espazio bat zeina ez da euren jabetzakuen momentu honetan be, urtietan luzetu leikena hori libre geratzea. Esan leike ze leku dan edo ze eskaini eban udalak, ze lekua eskaini eutzuien udalak, bai ez, ez dakit. Ez dakit, espada ez. Bueno, baina zuek hartu emona izan zenuten, ez? Bai, ez dakit publiko edan edo ez, baina bueno. Hartu emona euki zenuten, ez? Udalarekin, eta hartu eman edo negoziazio edo horretan, edo batzar horretan, udalak leku bat jarriotzuen, ez? Bueno, jarriotzuen edo, ezagutzuen agian izan zitekela, ez? Bai, baina hor, bai, bueno. Hori lortu zaitut, ez? Eurek komenteta bien, igual egon alko zala espazio bat, mendik denpora batera, igual libre geratuko zana, eusegun euren esku, proiektu hainbat garatu biziela aldi berien hori libre geratzeko eta bertara asamblada eta beste elkarte batzuk bideratu gure biesela igual, baina inundik inora espazio horrek ez dutza erantzuten hori. Esan duan moduen, alde batetik denpora gaitik ez dutzan erantzuten urgentzia honi, guk ez daro joguz lau aste
kalien, gaztiok daro dugu Zorrinola bota ebienetik kalien. Eta urtiek pasau die. Bai, ez da, zenbagaren urtien izan zen, inoz dugu goratzen, Hori baina 22 zen, ez? Ondala 22 zen, bai. Bai, orduen horri erantzuten dut alde batetik, eta bestetik udalan proposamen horrek mugatzen dago asko asanbladan jardune. Eskatzen dauelako zehozelan rebajetie gaztetxe bat izen bidauen horrek, ez? Azkenien proiektu bat garatu gure dozunin gaztetxe moduen badekoz baldintza batzuk, eta baldintza horren artien dago adibidez, asanbladak eukitxe kontrol absolutu egiten den horren ganien, eta azkenien ez dela udalari eskatzen jakon mesede bat, baizik eta Durangoko gaztiek kalera urteten dila eta exigidu egiten da biela, guk hau bier dugu, ze Durangoko honek utzuniek dekoz eta hau bier da. Orduen horri erantzuten dotza. Orduen, udalan proposamen hori, geratzen zen zentzu horretan, gure markotik kanpo edo oso irmo euren marko horretan. Eta horregatik izen zen batez be erabaki hori. Ez etorren bat, ez? Zuen nahi duzuen proiekturako, ez? Esan nahi dut, ez? Bai, eta guk, bardin bez ginen bez itxiz, guk proiektu eurek proposatu euskuenagaz, ikusten genuen zulo asko euko zala eta asko luzetuko zala, eta benetan ez dotzala guk ikusten genuen urgentzia horri erantzuten, baina guk bardin be, jarraitu gendun gure bideaz eta jarraitu dugu gure proiektu egaz, baina bardin be jarraitu dugu zabalik negoziaziora eta euregaz berbaitera, horregatik egon gara prozesu horretan eta korreoseko zera hori pasau zanin bebai, euregaz kontaktuen eta ez da hainbeste eurek esaldu gure daben moduen, eurei eraso bat izango balitz moduen apur bat edo ze uste dugu gehiago guk indogunek eta gure proiektuek emoten dutzela gehiago Durango eta dela eskaintza bat eta lehen esan doan moduen oso aberatza dan eskaintza bat eta ez dutzena inori kalterik egin. Bueno, eta zelan gogoratzen duzu abenduaren 6ko okupazioa? Zelan gogoratzen duzu momentu gura? Nik esango neuke, batez be, nik behintzat gogoratzen dut, asanbladak jaso eban babesa. Egize da, egongo dela danetik, ez, eta bakoitzako bere iritzia, egize da urtietan zier, egin dela mediatizau dela asko okupazioen kontrako diskurso bat, ez, azkenien askotan edukiz utzik eta bilurrez hartzeko jentieri, eta bestetik gaztetxikiko idea bat apurrat zarra igual eukiko dagoela jente askok, eta badakigu atmosfera hori euela Durangon eta jente batek seguramente iritzi hori eukiko gana, baina guk jaso gendun izen zan jentetza itzela momentuen gu babesten, asanblada babesten, eta hori hasieratik argi geunkela zerren bizan, argi geunkela udalagaz aurpegiz junbi ginela, hasieratik deitu genduzan, ingen berra eurekin, azaldu gentzen zertara gatozen, inungo jale horik ezala egongo, eta hori zen zen, momentu hori guk bermatu gendun zozar. Ezala jale horik egongo zala jentie tranquil, ezkendun gure inungo eskandalorik, jentiek ondo paseti, jentiek disfruteti eta ikusti esperantza bat, Durangon eukin leikela espazio bat, eta Durangon badauela alternatiba bat gaur egun dauen utzune guzti horri. Eta gogoratzen dugu batez esango nuke holan, postasun egun bat, oso esanguratzu edo oso mediatizau bai, eta batez jaso gendula babes asko Durangon, ez bakarrik gaztien gandik, esango nuke izen zala generazio askotatik etorri zen babes bat, eta beste herri batzutatik bai. Inguruko gaztetxik eta bai kriston babesa, oso egun poliki izen zen, benetan sentidu gendun babes hori eta uelinoz baino gehiago, ez dakit izan bereziki eta oso egun polike. Okupazioaren hitza gustatzen jatzue, edo ez? Hombre, okupazioa... Anderrek komentatu dauen moduen, ez dakite hortik... Ez, bai, guk salatzen dugune askotan da, okupazioen kriminalizazio hori emoten dana, jendiek dekon bilur horregatik, saltzen dalako okupazio dela... Gauza txar bat bezala do. Zuri etxiek enduko etzun persona horrek engo dauen gauza bat, ez? Eta, karo, guk egiten dugune ez, eta hori da, edifizio bat utzik dagoena, ez jakona erabilerarik emon, eta tiek zabaldu Durangori, eta Durangoko gaztetxiei, Durangoko gaztei parkatu, aurretik aipatu doazen zera horrek, eta ez bakarrik gaztei, baina bai batez be, hori eskaintzi. Orduen, ikusten dugune da,
okupazio hitze bera eta okupazioa badauela desitxuratute eta emot dela kriminalizazio handi bat okupazioen inguruen eta ja dana jartzen dela zure amaman etxera sartzen badi eta zure amama kalien geratzen bada, maila bardinen dauela, ni edifizio utz batera sartzen banaz eta jabetza pribatu bat emoten badotzet erabilera bat eta herri zei zabaldu, ez? Orden, ikusten dugu askotan, bai, zelan ditzen da, bai, sare sozialetan eta bai medizuetan eta orokorrien aprobetxetan dala dauen jendik dekotzen bilur hori, hitz horri eta ideia horri atzerakada hori botateko eta pentsatako gu gabizalamen ez dakiz zerreiten, ez? Benetan gure proiektu edanien oso zintzu eta guztiz... Bai, azkenien askotan errezaue da diskurso bat garatu baino eta arrazoiek maiganien ipini baino olako berba estigmatizau bat hartu, esan okupazioa eta ez dakiz zer, eta ez geratu benetan rebatitzen, ez? Gu prest gauz beti rebatitzeko, baina rebatidu daigun benetako elementuen ganien. Gu gabiz esaten, dauela espazio bat impresionantie Durangon, utzik dauena, dekosena 15 gela, perfecto dauzenak. Eta emonal jakena erabilera bat itzela dekogule pentsaute ja, aldotzuko esan, engo dogule hemen antzerki talde bat, engo doguzela errefortzu klasiek, engo dogula gimnasio bat edo kirola doainik eiteko espazio bat egongo dala. Eta bar luze bat, ez? Ekintza kulturalak hartatuko dauzen areto bat. Guzti hori eiteko prest gauz, leku baten zeina utzik dauen, zeina berez gainera udalan jabetzana da. Eta horren aurrien, errezena da, okupazioa berba horri pisu hori emon, negatibiza guztiz berba hori eta holan jo gure kontra. Eta ze hitz erabileko zonki, Esatea medizuen. Ez da... Ez da arazo bat, ondo ikusten dugu. Baina igual deko beste hitz bat, edo gehien gustatzen jatzuen beste hitz bat, edo... Ez, gehi zau da horri baino, horrek ez deko garrantzirik. Esan gure gune da, askotan, esan biherrien, segaitik dau txarto hau, edo segaitik ikusten dugu txarto, espazio utz bat, bizi berritzie eta betetie proiektu potente bategaz, emongo dutzena zure herriko gaztiei benetako alternatiba bat, esatiarren, segaitik dan errezaue hori rebatitzie baino edo horren bueltan diskutitzie baino, hartzie hitz bat zeina jente askok ikusten dauen txarto, eta horrekin geratu ez da pisu hori emon horri, eta azkenien horretara mugatzi ez da bai da bat, eta hori azkenien ez dala erreala. Bueno, abenduaren 6an sartu zineten, urrengo egunak imaginatzen dut izan ziela garbitzeko, ez? Barrukuek imaginatzen dut, ez? Ez dakit ezagutzen zenuten dela, ez? Barrukuek zelan zeuen, imaginatzen dut ez, ez? Ez. Zelan zeuen ezen? Ez momentu sorpresa handi sartu gendun, espero gendun... Sorpresa onerako da terrerako? Onerako, pasada. Onerako, bai. Baina oso zikin zeuen. Bueno, baina zikinkeria... Ez. Garbitu gendun etzan doletxez. Bai, egun batzutan garbitu zenuten, gero programazioa baita ere landu. Ordu batzuk? Bai. Eguenak baino, orduak. Gero programazio bat landu zenuten, baita ere, ez, hurrengo zapaturako, eta hor egon zan ja, egun, ez dakit zelan gogoratuko duzuen egun ura, ez? Ez dakit ze ordutan hasi behar zen, goizean, ez, eguerdian, ez, hasi behar zen programazioa, uste dut, ez? Mustapelketa? Bai, mustapelketarena. Aizen zan... Postetan azteko. Bertxosai beta aizen zan egun bardin? Ez. Barikuen eta zapatu izan zen. Osa, kontu da, barikuen zabaldu zan, okupau zan, asambladak okupauan barikuen. Hori, abenduaren 6an. Zazpia zapatue, horri zen zan, bain gendu zan hainbat egitarau kultural, baina kalien. Eskendureko gure espazio horretara hasieratik jente asko sartu, iruitziakuleko bermatu bigendule lehengo beste gauza batzuk. Eta... Urrengo azteko zapatuen, horri buruz abizu. Hori bai, urrengo azteko zapatuen, bai. Lizkarrak eta egon zirenien, bai. Zeran gogoratzen duzue eguna? Oso egun gogorra. Gogorra. Bai, oso gogorra. Gu, hori aurretik bai emandarrek izan daun moduen, ja ingen duzen beste gauza batzuk eta egitarau batzuk hori guzti zaintzen bai esan izen holan sarrera bat jente piba sartu zen eta hori zaindu dugu. Une oro, eta aurretik egin dugun egitarra euren baten edo hasi zen udaltzainguen sarbide kontrolak, sarbide kontrol ilegalak, ze momentu horretan gainera ego esan kide batzuk identifikatut, ez dakiz zer, eta momentu horretan ilegalki erabaki eben kontroletie nor sartzen, ez dakiz zer, eta ez izte.
Baina, bueno, horre, esan lortu genduen jarraitzea aurrera, eta esan naholan arazo handirik egon, baina zapatuen, izen zela hori azte bete berandu hau, antolatu genduen mus txapelketa bat, mai jokuek, zera egitarau oso lasai bat, ze guk esan genduen moduen ez genduen inungo lizkarri gure, eta gure genduen zen egitarauek lasaien, ondo pasetako gaztiek, eta topa genduen hasieran sarbide kontrol bat, eta egon ziren municipalak bai ertzainak, baina gero topa genduen hasi ziela gero eta ertzain gehiago hurbiltzen. Gu hurbildu zen jente bat, igual esan egon egitarago, baina salatzera hor pasetan ebilen ilegala zala, eta gainera jente bat dabiena legie bermatzen, karo, zenik eurek die bermatu bidabenak legi, orduen oso adierazgarri ze da hori. Eta etorri izan jendie babesa emotera eta salatzera momentu horretan pasetan ebilena, eta momentu baten hasi ziren polizian kargak, hasi ziren gu momentu horretan bizen udaleko segurtasun arduraduna gazberbetan, eta esaten mesedez hau dimentsio handia edabila hartzen, mus txapelketa bat antolatu dugu. Ez da hain benetan arriskutsua, da, de hecho, absurdu, ezelako dimentsio hartzen dabilen, eta mesedez hau geratzeko, eta eskendule gure eserlia, gainera egon gela modu oso arduratsu baten eta antolatu baten antolatzen hori, eta dei horren bitartien, hasi zen kargetan, guri babesa motera etorri ziren gaztiek jipoitzen, modu basati baten, urtiek ez dala ikusi olako zer Durangon, eta bota eben foam pilota bat, bai. Bai, arraskierak ez da ikusi genduzen. Bai, oso egun gogorra izen zen, eta egon ginen hor hirurek arte edo. Gaueko? Bai. Hirurek arte edo saiatzen hori geratzen, eta karo, kide batzuk barruen egu esan. Orduan ezin ginen jun hortik, zezaten dozkun udaletxekuek esate bien, juen hortik, eta listo, eta gu baina ezke dauz kide batzuk barruen, eta hemen zenbat furgoi, ez dakit zenbat furgona. Sei furgona. Kalkulau, 6 bide ramabi. Bota dozkun esan aurretik pelotazuek, porrazuek, eta esate dut, ez naz geratzen lasain nire kide batzuk barruen dauzela, oza, zenbat zeu esan barruen? Hiru pertsona, hiru kide. Eta orduen, udala egon zen largak emoten, ez dutzen gure arazuei begiratu, eta esate bien, ertzaina eta municipalak euren lana egiten ebizela, eta hori zalain bizabiena. Eta orduen horregon zien, lortu gendun, atara arte bertatik gure kidiek. Beste hiruek, ez? Horia. Nos junzien? Gabien junzien edo horrengo guenien junzien? Ez, egun horretan... Gabien? Bai, gabien urten egin zien, ikusten gendulako egoeri zala oso grabia, eta ez genduleko gure hori gehiago luzatu gure. Eta orduen, hori pasau zanien, eta atarazien inkide horrek, aprobetxa egoan udalak, esateko guk erabaki gendula, espaziotik urtetzie, eta, ez dakite, desokupazioa izan zela. Desokupazioa, hitza desokupazioa izan zen, bai. Eta, guk esaten dugune da, izan zela desalojo ilegal bat emon zana momentu horretan, urrengo goizien, etorri zan zerra jerue, aprobetxa urten ginela aurreko egunin hortik egoera izizalako oso grabie, eta ilegalki, gainera egoezenien prozesu judizialak horko kide batzun inguruen, eta udalak salatu ebanien, itxaron bierrien modu legaletik, geure bienien legi bermatu bidabenak legaletik bari aurrera juti, joina da, desalojo ilegal bat aurrera. Eta prozesu judizial hori zelan dago, edo salaketa, edo zozer jaso duzue zuek, edo... Bueno, momentu honetan dauz hainbat salatu, hainbat kide salatute. Lau guk dakigula, ez dakigu gehiago izango dien edo ez. Bere momentuen poliziak edo ertzaintzak investigauta jente gehiago eguen, orduen ez dakigu egunotan helduleik esan edo ez salaketa gehiago, izen leike baietz, izen leike ezetz. Kontu eda hori, momentu honetan bide penaletik salaketa hori zabalik dauela usurpazio delitu egaitik, eta gu zain gauz,
ikusten ia zelan doien prozesu hori, eta aldi berien udalai hainbatetan esan dutzagu ia zelan benetan euren asmoedan hau, edo ja kalien egon dabe salaketa gaurrera eruti, hain modu personalien hartzi ez, kidien kontra eta isun ekonomiko baten bile juti, eta, bueno, olako represio zera bat ia benetan dan eure gure da biena, edo zer. Eta zer entzun da bie? Eta erantzuna da, baietz, hori dela, ez? Hori dela, ez. Salaketak jarraituko da biela aurrera, eta hori dela aurrera izen jungo bide. diesela? aurrera jungo diela amairara. Ez direz kenduko? Ez. Ez, eta alkati eta orokorrien udala oso irmo mantentzen da horretan, esaten salaketak bide horretatik jun bidiela eta holan izen bidala. Eta orduan bide horretan gu gabiz hori salatzen eta momentu honetan asamblada dabil saiatzen ez dakit atzera botati ez dugu ikusten lortuko gunik, ze oso... Zer nengo zeukie, hori salaketa horiek kendu izatie? Nengo Claro. zeukie? Guk salatzen dugu, hartu da bezan neurri hain autoritario horrek eta bai jaso genduzen zera horrek eta salaketa horrek ikusten dugu da bizela herriko gaztien kontra egiten modu oso desmesurau baten eta... Osa, udalak euko esan aukera asko hau gestionetako eta erabaki dau gestionetie alik eta modu, ez dakit, kontundentienien edo zein dan berruie. Azkenien hau ez dalako kuadrilla batek erabaki dauen zeo zer, hau da gazte talde handi bati erantzuten dotzan behar bat eta ekintza bat. Eta erabaki dabe jotzi personalmente jente baten kontra, uste da bielako hori dala modurik onena, ez dakit, asamblada ningerra edo asamblada ultzeko ez dakit zelan esan, eta ekonomikora dala bebai, jakine da, ez? Zelako gatza dan gaur egun mundu honetan gauzak aurrera erutie, hori, zure antolakuntza danien xumi eta dekosun diru danien hain mugatue, eta horren kontra jo da bie. Modu asko dauz, gure ustez aukeratu dabe barriro inot, modurik autoritarioena. Ez duzu ikusten negoziazio bat udalarekin, horren gainen? Aukerarik ez duzu ikusten momentu honetan? Gure partetik bai, ez? Egon gara, karo guk esan dugu momentu hori zabalik gauzela negoziatzera, eta udalan erantzuna izan gu barruen gengo zan pitartien ezala negoziaketarik emongo, eta, ez gauz barruen, kalien gauz, bertatik bota gaitue, eta ondino ez da inungo negoziaketarik emon, ze eurek jartzen dozku ez oso baldintza mugatu batzuk lehen esan dauen Anderrek azaldu dauen moduen zelan rebajetan daen gure egun horretara eta ez dozku izten gure proiektue benetan gure baldintzetan emoten eta esaten dozku batzeko bakarrik izen bidala hau holan eta holan izen da. Orduen hori, eta salaketen inguruen bebai euren erantzuna izen da horreko lan izen bidabela. Eta orduan, galdera da, ze momentuen zauzie, ze puntuen zauzie momentu honetan? Bueno, mugimendu moduen? Momentu honetan mugimendu moduen gauz, oindala hilabete baino asko zindartu hau, alde batetik, eta hori da, usteot, atarabidan konklusio importantiena, eta udalak behikasi aldau igual zeo zer hortik, represinuak ez dauela funtzionetan benetan talde bat ahultzeko talde horrek dekonin konbentzimendu bat da biela zozer ona eskaintzen bere herrizei eta bere herriko gaztiei. Eta hori, momentu honetan gauz indartzu hau, jente askongan heldu gara eta gure proiektu elkarte askotara zabaldu dugu eta jente bat badabil ikusten benetan zeintzuk dien gure asmuek eta zelan gure proiektu datorren eskaintzera ja askotan esan dugun zera alternatibo hori, ez? Eta momentu honetan gauz alde batetik holan, indartzu, eta bestetik konbentzi dute bidie dala gentigaz berbaitie, kalietan egitar hauek eitie, jarraitzi antolatzen, jarraitzie bierdan danetan berbaiten, okupazio hori txartu ikusten dauen horren gana jun eta bierdan beste diskutitzie eta azkenien hori dala asmue alde batetik, eta bestetik salaketak kentzie. Epe laburrera dekogun kezka ondizienetako bat da kezka ekonomiko hori eta kezka judizial hori pertsona hauekiko. Azkenien uste dugulako zainduen bigarela alkar eta makinaria guzti bat jartzen bada bebe mugimendu baten kontra, horri aurren bilakola. Ez dakizu ez ematekoak diesan izunak, ez? Ondino ez dozu ez jaso, ez? Hori ez dakizu, ez? Baina gaztetxe baten behar ikusten duzue, noski? Hau gero hau pasaute, zer?
Bueno, gu jarraituko dugu azaltzen gure proiektu eta azaltzen zelan dauen utzune bat, ze utzune bardine dago oin eta oin dela hilabete. Hori ez da aldatu eta orduen gure konpromisu izen bida bardine horrekiko. Eta gu jarraituko dugu, bide danak aztertzen, espazio bat lortu arte Durangon. Leku bate izan arte, ez? Bai, eta beste alde batetik jarraituko dugu gure jardune aurrera eruten, borroka diferentiek aurrera eruten, bai, esan dugun moduen ez da mugatzen espazio horretara, jarraituko dugu aldarrikatzen espazio horren bierra, baina jarraituko dugu Durangori beste aisialdi bat eskaintzen, arterako eta doako izango da aisialdi baterako aukerak eskaintzen, politika egiteko eta politika lantzeko aukerak emoten, eta gu jarraituko gula nien, eta ikusten dugu gainera gero eta injargei zaudeko gule, eta benetan badeko gule babes hori Durangon, orduen horretan jarraituko. Baina leku bat behar duzu, ez? Espazio bat behar duzu, ez? Bai, ez? Zuentzako, ez? Claro, hori aldarrikatzen dugu, bai. Lekuren bat, ez? Oin dela aste batzuk, abenduan alkatea izan zen hemen, DOTB-en egon izan zen Mireia Alkoiribe, horren gainean baita ere hitz egin genuen, aukerarik eduki duzue, baina nahiko neban zuek entzutie berak esan ebana, eta gero nahiko neban jakin zuek horren gainean zozer esan behar duzue edo zozer erantzun nahi baduzue, bale? Ikusiko dugu Mireia Alkoiriberen hitzak. Creo que las soluciones tienen que venir siempre por la vía del diálogo, pero no hubo forma, decidieron continuar y lo peor vino cuando el día 14 de diciembre pues hicieron una convocatoria pública para celebrar de alguna manera una especie de puertas abiertas del edificio, sabiendo los riesgos que existían. Lógicamente nosotros no nos podíamos arriesgar a que se organizara allí una fiesta con un montón de gente, sabiendo el peligro que existía. Es que es nuestra responsabilidad. Si se llega a caer algún joven o alguna joven desde el hueco del ascensor, ¿qué pasa? Entonces, nosotros teníamos clarísimo que no podíamos correr ese riesgo y bueno, pues la Ertzaintza y la Policía Municipal tuvo que acudir al lugar para impedir la entrada, que es lo único que se hizo, impedir la entrada a ese edificio pues para evitar esos riesgos, ¿no? Es una pena que todo esto haya transcurrido así, de verdad, porque yo estoy convencida de que los y las jóvenes necesitan también sus espacios para poder desarrollar sus proyectos. Por supuesto, nosotros seguimos abiertos a ese diálogo con estos jóvenes del movimiento que reivindican el Gaztetxe, pero con todos los y las jóvenes, que es que tenemos clarísimo que necesitan sus espacios. Nosotros sí creemos que tiene que haber un espacio para los y las jóvenes y hay unas condiciones que hay que cumplir, por supuesto, pero tienen que cumplirlas los jóvenes y cualquier elcarte, sino que les pregunten a cualquier asociación de vecinos y vecinas con las que trabajamos habitualmente, ¿no? Y que también reivindican sus espacios y algunos todavía están esperando, ¿no? Que les pregunten a los de la Asociación de San Fausto, si no, a ver si ellos han podido ocupar, se les ha ocurrido ocupar Capitanena o no. No, lo que hacen es dialogar para que podamos sacar adelante un proyecto conjunto. Y entonces es lo que se les pide también a los y las jóvenes, que presenten un proyecto por escrito, recogiendo un poco cuáles son, ¿no?, sus ideas, sus compromisos, etcétera, que se constituyan en una asociación. Yo creo que son condiciones totalmente lógicas y además fácilmente realizables, ¿no? Bueno, hor entzun duzue berak alkateak esateko zaukana horren gainean, okupazioaren gainean, edo gertatu izan den gainean, eta ez dakite zozer esateko deko zuen, edo erantzun nahi duzuen, edo... Bai. A ber, nik uste tamen dauzela punto asko, ez? Aipatzen dauz punto asko alkatiek. Alde batetik ikusten da hemen barriro zelan desitxuratu da ben gertatu zana, esaten que organizamos una fiesta, puertas abiertas, izan inmuz txapelketa bat, talen esan duan moduen, oso modu zainju baten egin dugunien dana, eta guk eurei aurretik esan dut zegune, benetan ezala horre inungo zerarik, jale horik montauko. Eta, gero, bestalde batetik bai, zelan
esaten dauen bidie dialogu edala eta preokupetan dela gure segurtasunegaitik eta zer pasetan mailako euren ardura dana. Alde batetik lehen esan dugu, eraikine oso egoera honien dau, dekozena pare bat kontu badakigune ja zeintzuk dien, eta benetan oso ondo dau eraikine, eta bestalde batetik segurtasunez arduratuko bazien, ezabizan jipoituko bere herriko gaztiek, eta modu horretara orduen ikusten dugu kontra esan handi bat modu horretan, eta ez dela hori ez dela dialogu, dialogorako prest egon dienak momentu oro eta euregaz berbatzen saiatu dienak gu izen garela, eta euren erantzuna izan dela jasarpen poliziala eta oso erantzun autoritario bat, eta Elena aipatu dugu zen izun horrek, ondino ez dakigulez matekoek izango dien. Gero bebai, esaten da, gero ikusi dugu bebai okupazioen estigma horretaz bebai aprobetxetan dala, eta zelan, a los desafaustos no se le va a ocurrir okupar, eta zelan gure dauen foku hor jarri, eta ez dauen, ez dan sartzen benetan, segaitik zauz guk egin dugunan kontra, zeia okupazioa aprobetxetan dozu oso estigmatizaute dauela, eta ez dozu azaltzen segaitik gure proiektu edan hain kaltegarri zezuk esan dozu moduen, edo guk egin dugun hori guk abenduen zeizen okupau izena, ez? Orduan, hori, ikusten dugu, aprobetxetan dauela hori, eta gero, berak aipatu hauzen kondizio horrek da lehen esan dugune, guk gure dugune ez dela eurek eskaintzen dozkuena, eta Durangok bihar dauena, eta gure proiektu aurrera eruteko, ez dela berak aipatzen dauen kondizio horren barruen sartzen dauela oso murriztute, eta ez dakit beste zozera esateko Bai, bueno, aipatzen daue bai proiektu bat idatziz jumidala, elkarte bat bihar dela. Guk elkarte bat badekogu, gu proiektu idatziz aurkeztuko geuntzela esan geuntzen alkatieri berari zuzenien. Orduen, momentu oro hori, esan dauen olatzek, saiatzen dabiz udaletik igual desitxuratzen edo, euren bersinue zabaltzen guzti honena. Eta aipatzen dago bai, ascensorreko webue. Ascensorreko webue jakin deixen jentiek bertan ez da belako aukera egoteko. Gure alzmuebe, azkenien olako gitarra usumiek egin bertan gaztetxien hasieran zan jentiek ikustie ze egoeratan dauen benetan gaztetxie kontra jarriz udalak saldu gure izen dauen egoera kaskagarri hori. Ascensorran hueku da metro erdi baino gitxiauko hueko bat, lurrien dauena, eta zeina tapiauleiken 10 minututan. Orduen, hori bada euren segurtasune bermatzeko eta justifiketako dekien modue, bieltzie 60-70 ertzain euren herriko gaztiei moratoiek eitera, iruditzen jate nahiko kezkagarrize eta iruditzen jate benetan salagarrize. Iruditzea eta salatu inbidaiela olako jokabideek, eta salatu inbidala udal batek bere herriko gaztiek berdin euki 16 urte edo 25, edo 50, ze jente zarra begon zan inguruan, zelan eruten dozun zuk agindutako ertzaina talde bat eta municipal talde bat, hori gazte talde hori jotzera, gazte talde hori pelotazuek botatera, eta zelan gure dozun saldu hori segurtasunaren izenean. Hori da oso kezkagarriz eta hori da salatu bidan zozer beti, nire ustez. Nire ustez eta gure ustez. Eta hori, segurtasuna, tamalez ez dugu euki aukera demonstretako zegoeratan dauen eraikine. Zikin bai zegoen, hori Zikin bai. Garbitute. Olatzek esaten da egoera honien zegoela. Ni goratzen dut, egoera nien ez daki, baina zikin bai zegoen, Baina garbitu gendun. Eta horra aipatzeko bebai... Eta gero parandia, falta... Alain horra aipatzeko, hainbeste bilur eukon gaztiek musera jolasten doi zenien jauzi daiken eraikin edo indeizien min edo lesiona daitezen edo dana alako kuriosu da, bertan zelan ibili zen dien eta ibiltzen dien joan etorri zen udaleko langileek, eta zelan erabiltzen dan. Eta kuriosu da bebai, zelan etorri zien udaleko teknikari batzuk egun baten, bertara, gaztetxeko atera, material bat atera bierre bielako eta guk arazo barik esango entzen hartzeko. Eta zelan komenta bozkuen teknikari horrek, eraikine ondo euela lasei ibiltzeko, baina kontuz ibiltzeko hori hueko horrekin, eta orduen, hueko hori baldin bada 5 pisuko eraikin batek dekon arrisku dana, nahiko esanguratzu da. Eta benetan uste dugune da,
ez dauela gure, udalak ez dau gure, udalak ez dau ikusten pozgarritzat gaztiok benetan gure leku bat eukitea. Ikusten dugu pozgarritzat gaztiok euren interesen alde borrokatzie, edo euren marko horren barruen gure gauzak eukitea, gure desfogiek. Baina guk gure dugune ez da hori. Guk gure dugune aratago doi eta guk gure dugun horrek akaso momenturen baten jarriko dago eztabaidan askorentzat ze limite deko esan udalak eta akaso horren kontra eie bien egun horretan. Eta hori da zuzen guk salatzen dugune. Eta barriro dinot, askotan eskatu dozku udalak konfiantza hori edo ikusi hauela konfiantza zehozelan haustut edo ez dakiz lan esan. Eta kuriosu da hori eurek esatie, eurek itxigintuenien garai jauregitik kanpo, abizau barik, eurek bieldo ebezenien ertzainak gu egurtzera, eurek eten ebiezenien dialoguek gugaz, eta eurek salatu gaituenien gu, eta gu gauzenien oin salatute, eta gu gauzenien oin zera ekonomiko bat itxoitzen, eta guk beti dukin jogunien prestutasun hori, eurek eskatzen daben idatzi horretarako, eurek eskatzen daben elkarte horretarako, orduen kuriosu da, eurek saldu gure daben hori, beti rebatitzeko aukera barik, eta orduen posgarri zede bai. Gaur rebatit balizeti gauza horrek eta jentiek jakin deixela. Eta bideo bat grabau gendun bere egunien espazioen egoerana, eta horri ikusten da oso argi ze espazio dan eta ze egoera dekon. Orduen hori, apur bat errezena dala betiko leloak botati eta gure kontra alik eta modu hori, basikuenien eitie okupazioen zera horrekin eta segurtasun, ustezko segurtasun baten lelopien, baina benetan aukera aukiko bagendu demostretako zertara datorren gaztetxe bat Durangora, usteot izango zala irrebatibli euren aldetik, zentzu horretan. Kontaktu izan duzu, hilabete honetan, egun hauetan, kontakturen bate izan duzu udalarekin, edo... Lehen aipatu dugun hori idatziz zelan eurek esaten duzkoen, euregaz batu gure badugu, euren baldintzen... Eurek kondizio batzuk jartzen dabez, eta eurekin batzartzeko edo negoziatzeko edo... Bai, hori da, eta salaketan mantendu die firme. Eta, gero bai gure aipatu ez doala esan, zelan, handerrek apur bat esan da, baina zelan esaten dauen alkatiek gaztientzako lekuek biher diela, eta edozein gazte gure badauzo zer eurek prest dauezela, baina hori ikusten dela argi zelan dauezela prest beti be, oin esaten dagoene, euren baldintzetan eta ez igual euren interesen alde, baina bai euren interesen barruen emongo bada jardun. Eta karo, guk ikusten dugu gure jardune askotan joango dala bai udalan interesen kontra, gatozelako azkenien utzune horrek betetera. Eta orduen hori, euren baldintza horren pien emoten da, orduen bai gure dozu gaztientzako espazio bat, baina hori. Bueno, beraz indartxo hau zauzie, hori epatu dutzu, mugimendu moduen indartxo hau zauzie, baina negoziaziotik gertu ez, ikusten dudan ez, aipatzen duzuen den arabera, gertu ez zauzie, edo zer, bai korsarie. Osa, gu jesarriko ginen eurekin bizer bertan, eta hori da gauza bat eta negoziazio hori da, baina ezer lortzi udalan gandik, ikusitxe ze posturokin daen hori beste kontu bat da, eta hori bai ikusten dugu urrun egiz esan, ez? Bueno, zozer presteko zue, urrengo asteetarako edo, jak mugimendu moduen esan nahi dut, Bai, hori guk jarraituko gure jardunegaz, eta datorren... Barikuen. Barikuen 31an, antolatu dugu bertxoke bapa, igaizu bai antolatu gendun, eta bizitzen da oso saio bereziz, eta nolako bertxo saio bat Goienkaleko kebapien, oso kuriosue, eta berezize. Nun da, bertxo saio hori nun da? Goienkaleko kebapien. Ah, kebapien, bale. Bai, eta gero aparte hori, otzaia martxuen eiken dien egitarauek, oza, guk ez datzego itxiko egitarauek eitieri, guk ez datzego itxiko elkartekin egotieri, hile honetan egon gara elkartekin kontaktuen eta itzaldizek eta ukin jogu, zapura gure proiektu zabaltzeko Durangon, eta zentzu horretan jarraituko dugu. Jarraituko duzu horretan, ez? Eta hori da, azaltzen proiektue eta epe laburrien, ez? Bueno, eskerrik asko, Latz eta Ander hemen izatea erren, zorionak, Latz. Bide batez,
Eskerrik asko. Claro, no? Claro, urte betetzi baldin bada, hori aipatu behar da, ez? Ez dakit ba. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Latz eta Ander, kontatuen izango gara baita ere, jakiteko ze aurrera pauso dauzen, edo, bueno, movimendu moduen, edo zer antolatzen duzu esan gauzak, edo, eta baita ere, bide batez, ia salaketak edo isunak, baldin badatoz, kontaktuen gauz, jakin alizateko zelan dijoazten gauzak, bale? Bueno, mi eskerrik asko, Zuri. tertzagaitik. Zuri. Eskerrik asko. Zuei ere esker mila eta hurrengora arte izango da, agur.